Kaixo, hemen gaude Oiartzunen gaur gazte eguna, abuztuak 5, eta hemen 500 pertsona elkartu gabazkaltzeko, Bazkari herrikoi bat. Oantxe ikusiko dugu nola kudeatzen dugun hemen zaborra bakizute Oiartzunen atezatekoak agula, eta nahiz eta jende asko egon eta jaietan egon, kudeatzen dugu ondo zaborra. Hemen gaude itxasokin, gazteguneko antolatze taldeko kide bat. Eta, esplikatuko digu, ze konpromiso hartu duen herriak edo egun hontan zaborran inguruan, eta... Kaixo, Oiartzunen, sentsibilizatua gaude, birtziklapenan gaiakin eta ikusi dugu, jaitan ez dela eskusa ez birtziklatzeko. Horregatik, gaur gaztegunean eta baita San Esteban guztitane, birtziklatu egiten dugu. Eta nola egiten dugu? Erresa da. Jarraitzen dugu, atezateko 5 kuboiek eukitzen eta horren baitan zaborra bereizten. Adibidez hain bazkai euki dugu eta sobratu den organikoa indugu, organikoan zaborrara bota. Plastikoare bai bere zaborrara bota dugu. Deialdia indugu, itxetikan jendiak baso berre erabilgarriak ekartzeko. Hartara etugu plastikozko basuak, ateak, atxiak eta gutxi batzuk ateak jugu ekarri ez duten antzat eta gero honez gain txosnak dazkagu eta txosnetan ebai berdin birtziklatzen dugu 5 kubuakin eta egunero pasatzen dira zaborra jasotzea, bakoitza bere kubua dakagu, txosna bakoitzak eta gero egiten dugu orokorra kanpuan dagoen beste zabor batzutara bota. Birtziklapen mota hau inez, azkenean lortuko dugu erraustegia gelditzea edo hori da behintzat gure asmoa erraustegia badakala alternatiba ikustia eta dela hau dela alternatiba birtziklatzea. Eta bukatzeko, ze gomendio emango zenioten beste herritakoa, beste herritan ze esango zenien? Azkenean gure filosofia hau erabiltzea, eskusa da jendeak esatea, jende asko biltzen da eta ezin da erreziklatu. Alda, guk hemen gaur 500 pertsonakin birtziklatu dugu, txosnetan egunero jende pila biltzen da eta birtziklatzen dugu, eta orduan, esan beste herritakoai, probatzen hasteko hau, eta lan pixkat badakala, azkenean pixkat birtziklatu bertzu, mino ez dela uste dugun lan hoi, errexiten den gauza badela, eta azkenian gure alde egiten dugun gauza bada, gure honeako egiten dugun gauza bada, orduan merezi du birtziklatziak. Atzo berezaz genuen parrandain behar, minio luzatu nintzen asuntua, 8 junga etxea eta 12 hemen ginen hau dena montatzen, eta gazteguna erki junga, espero gu. Bihar superongi paseko gu, eta jaukatengo pena hondiakin, baietz. Paella, gero jaskua eta profiterara postreako. Hartzarriak, zero zabor. Zero zabor. Orduan dena txukun, plastikoakin, paperakin, organikoa. Reziklatu iteugu Oiartzunen hemen, orduan reziklatzen dugu tokitan, zero zabor, basutan jartzeu. Organikoa. Hoi dena, komposta junga, baratzeko amonuntzat. Hau da, urteko inventua. Honek etzan gantzua eta metxerakin inberda urtu pixkat eta giltza sartu zulu aiteko. Orduan goma, eta gero hau engantzatzeko. Hau pasan iztanak, Haupa. Erosten justu bero 30 sentimota eta bueltatzen dizute dirua. Eta hor, jendeare bainola, demene bai oso xurra den, orduan aprobetxatzen du, erabiltzeko metodua. Baso bat iritsi da etxea, eta baso guaxe berrera biltzen. Hala eskatu dute gazte asamladako eta baso berrera biltzen, zintzo. 3 pertsonentzako katxi bat. Eta orduan horrekin ebai katxi gutxiago gastatzen dira. Eta, beti vamos mejorando, para arriba. Aio, amatxi, estaka, leiza, gaur goizin ondia gozaltzen gurekin, eta ongi pasatu.
Bueno, Jona eta Mona, jakezuek ezin zuten Xan Estebanaz disfrutatu, gu gaztiak disfrutatuko dugu. Moxo handi bat.